Gabon guztio Iruñetik uztailaren 14. da gaur, eta San Ferminak amaitu egin behar zaizkigu. Iruñean gaude udaletxe eder honetan, eta 2023ko San Fermin jaiak agurtzera etorri gara. Martxelo Sotez, Gabon, ze moduz? Nola joan dira festak, betiko galdera uztailaren 14. iristen denean? Joan dira, uste baino azkarrago pasa dira, gezurra badiru dira, uztailaren 14 heldu da. Egunako oso luzeak izaten dira, oso trinkoak, baina gero jaia bergutan dira pasatzen da. 20 minutu gauerdirako, eta gaixoani emankizunarekin, ikuskizunarekin emango diegu amaiera jaiei. Martxelo Sotez, orain bai? Orain bai, aditzen zait. Gaizki jarri du mikroa. Praktika falta. Zuk pentsa, bederatzi egun daramatza dagula parrandan, eta... Parkatuta zauz horreitik. Eskerrik asko. Zemoz joan dira? Zemozko San Ferminak izan dira? Horixe esan dizut lehenago, joan dira. Hori da pena, uste baino azkarrago, eta gezurra badirudi ere, uztailaren 14an daude. Egunak oso luzeak dira, oso trinkoak, denetarik egiteko aukera izan dugu, eta penaz, ja, 23ko San Ferminak bukatu dut direlako. Sustaneko irudiak momentu honetan, eta esandakoa gauerdian gaixoani abestuta, San Ferminak amaituko dira, zapiak ekentzeko unea izango da, jendetza ibili da, Iruñetik, Martxelo. Izugarria izan da, bereziki asteburuan, sekulako jendetza. Beti esaten dugu, inoiz baino gehiago. Bueno, utzi guzue, hola dela pentsatzen uste, ez? Gustatzen zaigu hori pentsatzea, gora egiten duela festak. Aste barruan zertxo bait lasaiago ibili gara, hori ere polita da, kaleak guretako, baina begira, udaletxe plaza ere, ze jendetzakin dagoen, hor kale nagusirako... Ostirala izan da, ze kaletan egon gara orain? Orain Kuria kalean izan gara, azken potetxo bat hartzen. Bai, eta musika, eta jendea gogoz oraindik. Bueno, badakinik, venga, hau sekretua kontatzen hasiko nahi. Iruñeko piztinetako abonua Martxelo Sotesek bakarrik ez, txurruk ere izan du. Txurru, geurekin egoteko prest, Egoitze txurruka, plazan, udaletxe plazan, Iruñeko piztinak probatuta. Horrek esan nahi du parrandaren bat, bueno, egin duzula be bai. Ez guztixek, Gabon, Gabon, txurru. Kaixo ikote zen moduz. Bueno, esan genke, holan elaburpen gisa, eguen, barikuta zapatuen, dana perfecto gunzala, eta oso 3 egun emankor izan ziala. Beraz, hor arte irakurri nahiko bakarrik, bai? Baina, esan behar da gozatxo bat, zeuek ez dakezu etxekuek, baina gero, Txupinazo eta gero, Martxelo, Iazkita Irurok, hemen inguruen ibili ginen behueltaka, beraz, jakin daizuen. Eta bukatuta gero, beste hainbeste, baina hori beste baterako lagako dugu. Bueno, esan dakoa, 9 egun pasau jakuz, ze ondo pasau dugun, zenbat gozatu dugun, zenbat disfrutau dugun, baina bizitza moduen San Fermiak be hasiera dakate, bukaera dakate, kasu hontan bukaera uztaiak 14 hontan tokatzen da, barik hontan, eta hasiera orain dela egun batzuk, ez dakit gogoratzen duzuen uztaiak 6ko Txupinazo handi hori, baina esposuek gogoratzen lasai, hemen bidixo politx batak egula seguntzako, ikusi. ¡Pamploneses! ¡Viva San Fermín! ¡Irundierrak! ¡Hola San Fermín! ¡Y no nos rendiremos! ¡Al Osasuna! Guerdiko 12etan Txupinazoa, Osasuna futbol taldeko ordezkarien ardura izan zen Luis Zabaltza presidenteak Txupina nola bota zuen gogoratu dugu, Iago Barraseta entrenatzailearekin Unai Garzia eta Daviz Garzia, kapitainekin ere izan zen bertan, gaur pilotan izan dira, gaur San Fermin torneoko finalean izan dira, eta Iago bata, Unai ikusi ditugu, eta orain zuzeneko irudi horiek esan dugu, Martxelo 9 egun, 204 ordu esaten da, baina etengabeko
festa hori, bueno, Iruñeko kasuan betetzen da, Betetzen da, beti da zerbait. Programa ofizialak, ala bestelako egitarauak izaten dira, naiz eta urten egitarauren bat bertan bera utzi behar izan den, udaletxeak ez duelako sobera kolaboratu horretan, baina tira, beti izaten da zerbait, eta musika dagoen tokian, dantza dago, eta dantza dagoen tokian bada laitasuna, ez? Edozein tokitan beti topa daiteke zer egin. Balantzeak egiteko egun ere izaten da, Baita ere. sentsazio gazi goztabok izaten gabiltzena. Bueno, amaitu egiten direlako festak alde batetik, baina nekea ere badago. Eta, bueno, hortxe, azpimarratu nahi dugun gertakarietako bat, eraso sexisten aurkako konzentrazioaren irudiak dira. Konzentrazio jendetsua gainera. Hori da, jaiak guztionak direla azpimarratuz emakumeok ere, jaietan, plazetan, kaleetan, espazio publikoan egon nahi dugu, lasai egon nahi dugu, eta emakumeen aurkako erasoiek, bueno, erantzuna izango dutela aldarrikatzeko zenbat jende bildu zen. Jendetza, Iruñeko peinak azaldu ziren, eta hori izan zen aldarria, ez? Erasotzailerik gabeko jaiak nahi ditugu. 15 eraso, eta 11 atxilotu be bai, Bueno, izan direlako besteak beste mobilak lapurtu. Mobilak lapurtzen, bueno, albiste izan da. Albiste hori da, ez? Bai. Bereziki lapurtzen dena mugikorra direla. Garai batean izaten genituen mugikor kaskarrak, San Ferminetako mugikorrak. Galduz gero, disgustua txikiagoa zelako. Zuek baitakin. Bai. Txurruren garagoa, sortzeko ez ditugu musikariak ere preste, musikaziko da udaletxeko plaza eder horretan, eta musikaz hitz egingo dugu Txurruko gure bi gonbidatuekin. Txurru, aurrera! Musika behazi, Jaku, Gabon, barriro be, Gabon, bueno, kantu jaia ekitaldiko antolatzeekin gauz, kaixo bikote Aitor Rangel, Gabon. Gabon! Opa, kaixo! Bueno, gauzatxo bat, hasi baino lehena. Hamen Nafarroen ze jatu zue. Bat 91 zeman neurtzo zue gaztiak. Zeman neurtzo zue, atixe sarieta. Ia 2 metro 90 Gustora pasatu da, hau da, egun ederrena, eta gaurko ja bukaera ikusi behar duguna, ungi bukatu berdela. Erra pasatu dula, aste guztia, eta ahitxo behar dugula oneri, ez dala? Ondo pasatu dugu, zelan baloratzen dugu San Ferminak, aurtengo San Ferminak. Ikaragarri, urtetik urtera nik uste hobeto, giro hobegoa, eta, bueno, gure batikan musika eta oso gustora, bai. Esan dut zuet, bueno, kantu jaiko ekitaldiko antolatzeia diazela familia, eta aurreko hastian usteiak 8 baluarten jai erraldoia motau zinuten, oso berezisa euskal festa zoragarrisa. De hecho, honek egure izan egon ziren, neu gabien musika jartzen disko festa baten, zelan juzan asuntu, eta ondo? Pues, ezan duzen ikuste urteriko bena, 41 personatik gora, giro paregabea, jende gazte asko, abestu, nahi duke bezarkat, arizkungo eta baztango gazteriak, bazen maila bat, 40 gazte, bueno, baratu duten giro bat, komedore guztiera airin, dantzan, kantatzen. A ber, bikote, baina karo, zuek antolatzei esarie. Zeuek be lana bakarrik alabestu jozue bai, Angel. Dena eta egiten du, abestu, lana, kantatu, dena, antolatu eta dena. Eta, bueno, baita ere jakin behar duguna da, urrungo, ustaila 22an dugula, Euskal Herriko jaia, handienatako bat, 7 bat, leitzen imer dugu. Leitzeko udaletxean esker, eta Euskal Telebistan esker, 7 bat, ustaila 22an gabeko 10etan, 7 probintzitik dena leitzera. Nik animatuko nuke Euskal Herri guztiri, urrungo ustaila 22an gabeko 10etan, denak leitzera, 7 bat, 7 probintzitik denak leitzera. Egingo, zapatu baten, leitzara jun. Neu bizkatxa herri da, neu lana deko darako, bestela jungo nintzen, Angel Aitor barriro begorra, Gauzatxo bat, ja bukatzen dihua, ja minutu gitxi gaixoan entzuteko, bueno, San Fermiak agurtzeko 15 minutu geratzen jakuz. Zein da, zeuentzak tokitxoko aktibidadeik politxena San Fermietan? Nire gehiena musikarik guztia, konzertu, azkaren musikari nahi, eta asko gustatzen zait kaleko musikariak estenatokikuk, eta bueno, nik hor musika girun gustatzen zait, bai. Bueno, nik egia esan ikusita nola bukatzen den San Ferminak badakizu mundun den gauze ederrena direla, izaunana direla. Nola azten den, da importantea mio. Nola bukatzen den, guainekia garantzitsua. Eta hola bukatzea da, zenale hobeno berena. Eta neure galdera azkena, eta honekin ja bukatzen dugu. Karo, 15 minutu falta diez, esan dagoe ja bukatzeko, jaixek bukatzeko. Neu etxean nihua, Maiebire, Bizkaira nihua barriro be, baina zeuek zein plan dakazu, Ze bardo, kieto, be. Gaua, ongi pasa, ongi bukatu berdu, ja, behin, ongi bukatu, ez tala, juerga bukatu berdu.
Bihar esanen dizugu, zein dugu. Gauzatxo bat, Martxelo eta Iasi gero oso zehartzen goiaz, irurok, hone behan nimeko diez, seguru. Seguru, ez esan Engainatuko bimilar. ditu. Urtean, Uztailak 13an, kantu bazkaria, gogoratu, Oingu ez da bukau, bikote eta ja urrenguen pentsatzen. Bueno, bikote, Aitor Angel, placer bat gozatu, ondo pasau da, eta urrengo urtera arte. Eskerrik asko zueri, eta hau du arte, laiztera arte, ongi izan! Ba, hortxe, Aitor Ibarra eta Angel Mari Eskurrena, bueno, kantu jaia arrakastatxua izan dela, 400 pertsona bildu zirela kontatu digu Aitorrek, jende gaztea izan zela ze ondo, gainera, eta gonbidapen horri eutxiko diegu zelan egiten duten, Angelen gonbidapen horri eutxiko diegu, ba, larumatean, Uztailaren 22an, zazpiak bat, teleitzan, eta ikusi duzu esan bat artista izango diren bertan, beraz, kontuan izateko moduko gonbidapena zelantza barik. Bortxe, venga, jenderen azken kantuak hemen indarra badau, Martxelo. Bai, bada nik uste gaurko gaua izango dela ikusgarria. Gauza eder bat esan dira zuten. Bai? Bueno, euretako bat. Esaten gabiltzelako, esaten baterako Angelen eta Aitorren lana, ez da? Eta euskarari ikusgarritasun emon, eta euskal kantuei, eta euskal kultureri eta bar, nabaritu izan duzula. Bai, San Ferminetan, 2022 San Fermine honetan. euskaldunak izan dira gure inguruan. Euskara pila aditu da kalean, esate baterako Uztailaren 12an ere euskaldunen bazkari bat izan zen hemen Navarreriako plaza txiki batean, hainbat taldeketa antolatuta, Zaldiko Maldikok, Dugunak, Karrikirik, Labak, eta sekulako giroa izan zen han ere, dantza eta kanta, Giroa? non nahi. Hortxe, ikusten ari zarete, 9 minutu gauerdirako, zuzenean Iruñetik. Uztailaren 14a, eta itxaroten gauz gaixoani, pobre de mi, noiz abestuko San Ferminak amaitzeko, zapiak ekentzeko. Bueno, gaur amaier ekitaliak izaten dira, buru hondiak goizan agurtu dira, peinak arratsaldean, eta hortxe gauz itxaroten, bueno, gaurdia noiz iritsiko. Ofizialki amaiera emateko. Horixe da, hitza, ofizialki. Nik uste San Ferminak bukatzen direla zapiak kentzen denean. Bueno, ikusiko dugu, noiz kentzen dugu. Kandelak ere piztuta. Bai, nik adibidez, lehendabiziko oroitzapen bat Ola San Ferminekin da kandelarena. Unei, kandela eskutan eta suarekin jolasten uzten zikuten une bakarra urtean. Bueno, nik uste herri askotan dago, ez da? Baitur hori kandela horrekin azken egun horretan, bueno, geure herrian ere kandelie, gero, bueno, panpin bat badaukagu erregiten da hori guztia, eta hemen ere, bueno, agur hori, sentimentu gazti gozo hori, esaten dizut hau, bueno, leku berdinean egon ginelako San Ferminak hasi zirenean, udaletxe plaza honetan, eta, bueno, leku berdinera etortzen gara ikusten nola, gauerdian, Uztailaren 14an, gaixoania bestuta amaitzen den beste giro bat egoten da, askoz lasaiagoa da esandakoa, 9 egun direlako, hemen ez da hainbeste dantza egiten. 9 egun direlako nekea ere badagoelako. Bai, danak gaude nekatuta, modu batean edo bestean. Pena ematen du? Bai, jakinik tartea handia dagoela, urrengoen zain egon beharreko tarte hori luzea izanen dela.
esan dugu, erraldoiak ere, Despedida izan da. Bai, despedida izan da, agurra izan Desberdina, da. aurten. Hori da, izan da, izan ditu. Erabaki horrek bebai gertatu da, Martxelo? Beti leku baten egiten zen, eta orain leku aldaketa izan da. Azken urteotan aldaketa gehiegi ematen ari dira erraldoien despedida horren inguruan, eta nik uste azken aldaketa batekin itzuliko da, nire ustez, itzuli beharko luken tokira, jatorrira, alegia. Autobus geltoki zaharrean, antxe izaten ziren beti despedidak, oso toki egokia da horretarako, jende pilak abitzen da, askozaz bilduagoa daude erraldoiak, eta hemen irudiotan ikusten den bezala, Gazteluko plaza ederra da, baina agian ederregia, esan dut, zabalegia, ez? Eta erraldoien erraldoitasun hori pixkat galdo egiten da, nire ustez galdo egiten da hor. Honi ere, bigarren bueltika bat. Ze bero egin duen, gaur, Kriston beroa, izerdi patxetan ginen guziak, alata guziz ere, bero hori kontutan izan da, nahiko hotz izan da, despedida. Bueno, ustez hor umetxo asko ere biltzen da, eta badago tradizioa txupetiek etemoteko. Hori da, txupetak ematen dizkete erraldoiei. Ustez leku aldaketa hori guztiek leku izateko, baina hor, ia hotz edo geratu den, ia aurrera begira zer erabakitzen den. Udaletxe barruragoaz, Goitze Txurruka plazan ikusi dugu, plazatik egin dugu konexioa, eta orain udaletxean dago, Txurru iritsi zara. Eta hemen edozein ez da sartzen iaski Martxelo, aurrekurtik hemen egon nintzen, Gabon Barrio familia, eta berua kanpoan, berua, hemen, ez tozu imaginatzen zelako berua itxen dagoen hemen, baina, normala, hainbeste fokokin da, kontakutzu pixkat, holan barruen ze dakagu, normalian hemen, kargu eta politikuk iseten bidez hemen, txupinazuan, baitxa gaixoan hontan, hemen eskuman neure, eskumaldien Navarra telebistako lankidiek dauz, atzekaldian ez dakit ikusten dozuen alkatie Iruñeko alkatie dau, Kristina Ibarrola, politiko mordu, kasetari modue, eta hemendik egingo dugu, eta ikusiko dugu, eta gozatuko dugu, pobre deni hori, gaixoani hori, hemendik leku privilegiatu ontatik, beraz, Iaski, ez dakit gero bukatzen dugu nien gurosuen hortik zi esoze hartzera jun, ala kieto parau hemen geratuko gaz, hemen esoze hartzeko. Hau, leku edarra dalako bai, ebikote? Udaletxe barru hori, izan dugu geuk ere, aukera egoteko, San Ferminei esker, esaten dugulako, ez de martxa honek, esaten dugulako, eraikina berabe, atentzio ematen digu, Martxelo, eta gatozen bakotxien beti esaten dugu, zederra da. Badu bere xarma, gure udaletxe barroko hori. Dena den Txurruri esango nioke, han atzean bazela neska bat, atearen ondoan hori euskalduna da, nire ikasle hoia da, doala berarekin hitz egitera. Zuberoa du izena, oso jatorra da. Bortxe, zuzeneko irudia Udaletxe plazatik, Udaletxeko plazan, Iruñean, gauerdia jotzear dagoenean, 3 minutu gauerdirako, eta esaten egon gara, uztailaren 14. gaur azken eguna, eta zenbat gauza dagoen egiteko, goizeko dianatik hasita, zenbat jendetza egon da, Pamplonesa musika bandarekin. Ere agurra esaten dianetan. Eta, esan duguna, apeinak ere agurtu dira, erraldoiak, buru handiak, hortxe egon dira, guztientzat. Agurra izan dalako, aipatu dugu ebai, pilota partiduak, gaur finala, denetarik guztientzat. Gaurko egunean dauden ekintza guztiek, edo ekitaldi guztiek badaukate gero arte agur ikutu bat, ez? Eta horregatik ateratzen dira pixkat desberdin. 14ak badu alde hori. Denak dut despedida ikutua. Azken Larraingantza Gazteluko plazan, azken entzierroa izan da, azken dianak. 3 minutu baino ez, beraz? Urbiltzen, gauerdira urbiltzen, uztailaren 14. honetan, eta zuzenean Euskal Telebista Iruñean. Asteburu bakarra izan dute, San Ferminak aurten. Bai, politagoak izaten dira, asteburu bakarrako San Ferminak. Asteburuan bete-beteta. Beteta. Ezin pausu bat eman, alde zarrean. Jendeak festarako gogoa. Bai, nik uste, oraindik ere badauzkagula, atzean utzitako bi ez San Ferminoien mendeku moduko bat, eta badela San Fermin gozea. Gauerdira urbiltzen eta ikusi egingo dugu zuzenean Iruñeko Udaletxeko plazan, udaletxean gertatako zaiguna. Azpiko balkoia betea da, biztan denez. Eta okerrez banago goikotik hitz eginen du alkateak. Pentsatuko bai.
apaingarri bereziak jartzen zaizkio barka, fatxadari, aurrealdeari, ja, kanpaiak entzuten ditugu. Pamploneses, se han acabado las fiestas de San Fermín. Hemos vivido juntos unas fiestas increíbles, con una participación y número de visitantes de récord. Y todo gracias a todas y todos vosotros que habéis ejercido como los mejores embajadores de Pamplona. Ya falta menos para los Sanfermines de 2024. ¡Viva San Fermín! ¡Viva! ¡Gora San Fermín! ¡Gora! Iruñeko udaletxeko plazatik zuzenean, gauerdia pasatxo, 12:03 minutu, honek ikusten dugu, une asko, adin ezberdinetako jendea biltzen da, udaletxeko plazan, alkateak esan du, jai oso onak izan direla, bisitari asko, eta partaidetza handiarekin hori da, eta, bueno, gutxiago falta dela, hori garrantzitsua datorren urteko San Ferminetarako.
Gaixoani abestuz, bueno, urtarrilaren batean hasiko zarete eskilarekin barriro. Bai, hori da. Hortxe, eskilara. Eskilara, urtarrilaren batean, otsailaren 2an, martxoaren 3an, Olentzeroren kanta berbera da, melodia berbera da, nunbait desakatik lapurtutako melodia da, eta orain zeizunak urte, Lozena jaunak, letra jarri zion, da, geroztik, peina bat edo besteren ereserkian ere badago melodia bera. Bortxe, indarrekin jarraitzen dugu uztailaren 14 gaur, eta Iruñera etorri gara. Zuzenean San Ferminak nola amaitzen diren ikusteko, eta ordu honetan hauxe da udaletxeko plazan dagoen giroa. Suerte biztalen burrumba behentzen dugu geure buru gainetan, eta gogoratu dugu, 2023 urte berezia izan dela besteak beste 100 urte. Bete dira Hemingway idazlea, Iruñera lehenengo aldiz etorri zenetik, uztailaren 6. baten izan zen, eta historioa benetan ederra, txundituta geratu zelako idazlea, idatzi du Iruñari buruz, eta mundu mailan daukan fama hau, partailetza, inoizkorik eta handiena. Alexis izanena, eta Hemingway izanen da, ziur asko honetan errudun, orain gutxi egin zioten epaiketa bat, Hemingwayari, antzestua edo, eta azkenean erruduntza kendu zitzaion, eta eskerrak eman zitzaizkio, ze geroztik, 23az geroztik beste 6 bidaia egin zituen, hiriburuzagira, novela batean sartu zuen, girotu zuen novela bat Iruñean, eta ari zortzaio, datozkigun giri asko. Kandelak, zapiak eskuan, esan duguna, sentsazio gazi gozoa zain egon garralako urte osoan San Ferminak noiz iritsiko, 9 egunetan nekatzeko tarte ere izan dalako, festak amaitu egiten dira, eta esan dakoa, badauka bere bertasuna. Bere bertasuna, bai, 14 da, despedida eguna zentzuk guztietan. Esaterako, fijatuko zinen, ez da entzierroaren esiaren arrastorik. Gaur goizean, azken entzierroa bukatutakoan, 8 eta 3 hasi dira desmuntatzen gupidari gabe, argi utzirik bihar ez dela entzierrorik izanen. Beraz, bihar ez dira San Ferminak. Zalantza barik, urteko protagonistetako bat Osasuna futbol taldea izan da. Iruñean bertan, Euskal Herrian bertan ere, gozatu dugu futbol taldeak eskaini duen denboraldiarekin, eta, lortu dituen lorpen guztiekin, azken unean hortxe, ia konferentze liga hori jokatzen duen edo ez, UEFak, kanpoan utzi duelako talde gorritxoa, ikusi beharko da gertatzen den azkenean horrekin, txupinaz egunean ere, zabaltzak esan zuelako, egingo dugu, gure eskutan dagoen guztia ez dugu etxiko, eta ia lortzen dan hori, 7. postuan, amaitu duelako talde gorritxoak Espainiako futbol ligan, eta kopako finala ere jokatzeko aukera izan du, zaleek gozatu dute, eta, Osasunaren aldeko ju asko, eta banderasko, eta dira, eta Osasunako San Fermin zapiak ikusi dira pila aurten. Arrotasuna ez da? Ulergan. Jarraitzen du, Iruñeko udaletxeko plazan, San Ferminetako entzierroko esiak kendu dituztela ere, esan didazu Martxelo, azken entzierro egin eta gero, kendu egiten dituztelako, entzierro oso azkarrak izan dira, 34 pertsona ospitaleratu behar izan dituzte kolpengatik eta 3 eurotetik adarkadak, eta dakien jendeak, larrik ez, eta dakien jendeak dino, azkarragoak direla, zezenak ere trebatuta datozela, eta hor badau ez labaintzeko botatzen den produkturi horrek laguntzen duela asko bai, horretan bai aldekota kontrakoa. Ze dilema, kontua da, barrabaskeria handia dela, entzierroa berez, pentsatzen baieten zenbat arrisku, eta hori ekidin beharra nola da. Udaletxera goaz, Goitz Txurruka alkate Andrearekin dago.
Bueno, jaixa gukau jakuz, familia, baina ez berba itxeko gogua, Cristina Ibarrola, alcaldesa, en este caso de Iruña. Gabón, muy buenas noches. Buenas noches. Bueno, déjame decirte que ya quedan menos para los Sanfermines 2024. Sí, efectivamente, da gusto esta plaza llena de gente esperando otros Sanfermines que cuando justo los acabamos ahora. Hay que ser positivos, ¿no? Sí, sí. Por cierto, felicidades porque son tus primeros Sanfermines y sí que nos gustaría conocer un poco una pequeña valoración. Sabemos que hemos escuchado que ha ido todo bien, la afluencia también ha subido unos cuantos puntos. ¿Qué valoración hacemos de estos Sanfermines, de estas fiestas? Pues hasta los datos que tenemos, que mañana tendremos ya todos, ha habido un 20% más de participación, en general casi de todo, más participación en los encierros, en los conciertos, más afluencia de personas en Pamplona, y para toda esa gente dentro de la ciudad, la verdad es que bueno, pues ha transcurrido casi todo con bastante normalidad y bueno, la gente disfrutando de la fiesta, de la diversión y con buen ambiente, así que contentos. Y nos alegramos, claro que sí, como tiene que ser. Por cierto, me gustaría conocerte un poquito más, Cristina. Entiendo que siendo de aquí también y viviendo tan dentro estos Sanfermines, algún rincón, algún sitio, algún choco, algún momentico especial, como decís vosotros aquí, que te guarden, ¿no? Y que se quede guardadito en tu corazón, ¿cuál sería? De estas fiestas, sin ninguna duda, la procesión. Yo creo que he tenido la gran suerte y el honor de vivir las fiestas de San Fermín recién nombrada alcaldesa, que para mí es, bueno, un orgullo tremendo. He vivido muchísimos momentos muy emotivos, muy emocionantes, que no voy a olvidar jamás, muchos momentos mágicos, pero la procesión, la salida del Santo de San Lorenzo fue algo inexplicable. No lo voy a olvidar jamás. Nos tenemos que escapar ya, nos tenemos que ir ya, Cristina. Una última cosa. De aquí, ¿cogemos unas vacaciones o seguimos trabajando? Que todavía toca un poquito. Seguimos trabajando mucho, que acabamos de empezar a gobernar Pamplona hace apenas poquitas semanas y con los Sanfermines encima queda mucho trabajo por delante. Cristina, si te sirve de consuelo, yo también voy a pasar todo el verano trabajando, o sea que no pasa nada. Unos pocos días sí. Y lo disfrutaremos. Es que recasco, Cristina Ibarrola, alcaldesa de Iruña. Mila eskerra disfruta. Muchísimas gracias. Gracias por todo. Gracias. Bihar izango da balorazio orokorra, izaten da moduen, Sanferminak amaituta izaten dalako balorazio orokor hori, baina, aurreratu digu, alkateak 20%ko, igoera izan duela partaidetzak aurten, ekitaldi ezberdinetan, eta jendeak oroar oso ondo pasatu duela, divertitu egin dela jendea, eta oso ondo joan direla festak. Apurtxua esan txasti hori esaten zenuen azeuke Martxelo, denetarik izan dalako esan dugu sexu erasoak izan direla, egon da labankadaz be pertsona bat zauritu dute eta bar, beti dauzeo zer esan duguna, baina jende horren beste jende biltzen da oso ondo joan direla. Hori da, kasik miraria da nola ez diren istripu edo gehiago ematen, entzierrotan bertan, edo hainbeste jende kontzentratuta horren toki gutxian agian egin liteke ere, herri Sanferminak ere pixka bat lagundu. Hori igual alkate Andreari aztu zaio. Gaueko irudia zuzenean, gauerdia pasata, 12:13 minutu, txurru, udaletxeko fatxade eder hori ikusten gabiltz kanpotik, orain barrura goaz, txurru eragurtu behar dugulako, txurru zederra izaten da, Sanferminetan zegoaz egoti bai txupinazuen eta bai gaurko gau eder honetan, gau giro bikaina daukagu gainera, Bardin, Ilaski, Martxelo, guztoko jatan bukatzi, eskerrak emoten aurrek urtien inaban moduen, benetako plazerra izan da, dakagun lantaldiakin, ekipuakin, goixetan behi bangarat egon da Martxelo, Ilaski zeue bai, goixeko reportero guztixak, brutalak egon dieze bai, dana perfecto junda. Euskal Telebista jalako proiektu bat aurrera ateatza etxik bebai, hau guretzako oso importantia da, lan karga handisa eskatzen dau eta dana perfecto urten da, beraz, eskerrik asko etxeko guztixe bebai, telebistan bestaldian egotia gaitxik, eta benetako plazera izan da, Bikote, Martxelo, Ilaski, eta gauzatxo bat, jun baino lehena, Gustau jatan esatie, amendik etxeraz ni joala, sosa hartzera jumbiko guaz, bai, ez da, lana, ez da izengo, majos. Badakizu bai, piztinetan arte nik ez dut horren besterako ez dakit, bai, ez zertxu bai. Ilaski, gauzatxo bat, biser markineko jaixe diez, eta gaur etxien loemiko juat, orduan ez da izen pasako da, baina, Sekulako giroa, ostirala, gaur eskerrik asko txurru guztatxu bet. Sekulako giroa ostirala da, uztailaren 14 esaten dugu, festak amaitu dira, hortxe, jende aia lekuetara, baina sekulako giro dago.
Iruñean, garrantzitsuena lehen balantze oso nori egin eta gero, festena, oraindik asteburuaren atarian gaudela, eta gutxiago falta dela. Gutxiago falta da 2024ko San Fermin Ze baikortasun loriatsuaren dago. daukazuen. Ze ala esaten zen garai batean, glorioso San Fermin loriatsua. Urrengo urtekoa San Fermin loriatsua izanen da ere. Gero ez da gutxiago falta da. Zergaitik gustatzen zain niri horren beste Martxelo eta ez zurekin egotia? Ez dakit, hau begiratu beharko dugu. Ni zurekin ere oso gustora naiz, jaski. Eskerrik asko, Aitortzen dizut. guretzat ederra dalako, ibiltzen gara, Euskal Herrian, festarik festa, San Ferminak oso bereziak dira, batez ere duten ikusgarritasunagatik, nazioarte mailan duten pisuagatik, segurazki duako, hiriburuetan lehenengoak direlako bai, eta indar hori daukagulako. Egutegiak gure alde Egutegiak egiten du ere lan. laguntzen du, eta horri guztiari gehitu, lujuzko esataria izaten dugula gatozen bakotxien. Eskerrik asko, Martxelo. Eskerrik asko zuri. Uda oso sona pasa. Baita zuek ere, bibazu. Eta etxeko guztiai be esan beste horren beste, guk kontatzeko daukagunarekin, hementxe amaituko dugula, baina uda ederra daukagula aurretik, ondo pasatzeko, gozatzeko, eta hemendik datozen jai guztiei aurre egiteko prest ere izango gara, eta zegoen zain egongo gara. Gauerdian irudi eder honekin agurtuko gara, eskerrik asko horregotiarren.